Ornitorrinkoa arraultzeak ipintzen dituen mamiferoa da. Animalia arraroa inolaz ere, sailka ezina eta animalia desberdinen ezaugarriak gorputz berean biltzen dituena. Atearen mokoa, kastorearen isatsa eta urtsakurraren hankak. Izaera sailka ezina berriz ere. Eta ornitorrinkoaren izate sailka ezinarekin bat ornitorrinkuz. Musika garaikidearen, elektronikaren eta bertsoaren arteko nasketaren emaitza. Hausnarketaren eta egitura eta entzumen eredu berrien arteko bilaketa. Maialen Lujanbiok, Xaber Erkiziak eta Judit Monterok sortua. Maialen da biok, genitun kezka aman komun batzuk, gogo aman komun batzuk, bakoitzak pixkat bere munduaz harago joateko gogo batzuk, bai Maialenek bersotan eta nire kasuan musika interprete gisa, askotan beti gaude, beste batzuk proposatutako kontzertuk edo bertso saiotan, edo beti beste batzuk emandako gai batzuei erantzunez, ez? Orduan genuen gogoa, pixka bat guran arakatzeko eta guk esanei genituenak esateko. Orduan, elkarrekin lanean hasi ginen, eta hasi ginen pentsatzen, ia zer egin genezakeen, horren bueltan eta hori guztia. Altzak ez du bihotzik, ez gaztan berak ez urrik, ez aitun semek ala erran arte, egirik eta gezurrik. Ornitorrinkoaren izaera definigaitza kontzeptualki interesante agerta, eta hor ikusi zuten proiektuaren izatearekin bat zetorren ideia. Proiektuaren izatearekin bat zetorren irudia. Iruditu zitzaigun oso interesantea bai kontzeptu aldetik, bai forma aldetik, oso animalia bitxia zelako. Era berean ornitorrinkoa da hiru animali motatako ezaugarria dituen animalia bat. Orduan hor ere segituan Xabi Erkiziaren gana jo genuen, iruditzen zitzaigulako bersoa eta saxoa eta bertzela hori biak elkartuko zituen beste eremua, ez? Eta hor Xabi zen personarik egokiena, elektronikaren bidez eta orduan saiatu hasi ginen hiruak lanean. Interpretazioaren mundutik aldentzeko ahalegin bezala ere ulertu daiteke egitasmoa. Sortzailearen hortasuna bere egin dute hiru artistek. Juditek saxofoiaren mundu ohikotik irten eta esperimentazioaren bideetan dantzan ipini du bere burua. Lujanbiok eta Erkiziak ere gauza bera egin dute. Interpreten munduan eta kontserbatorio eta mundu horretan konposagilearen figura oso figura garrantzitsua da, ez? Ez da egia ere beti beste batzuek emandako partiturak jotzen ari zela. Kontzertu personalak egiten baldin badituzu, zuk aukeratu ditzakezu partitura horiek. Baina, orduan zure sortzaile gaitasun hori pixka dago aukeraketan, ez? Orduan, kasu honetan gauza berria zen, ez zegoen nolako aukeraketarik, baina niretzat hasieran oso gogorra izan zen dena zuk egitea, eta horretarako garrantzitsua izan zen Xabiren laguntza, Xabiren animoak, eta ikustea egin genezakela guk sortutako, guk konposatu, erdi improvisatu, erdi horrekin zerbait sortu genezakela.
Duela 4 urte hasi zen mamitzen egitasmoa. Orain, CD liburu bat sortu dute. Orain arte ibilitako bidearen erregistro moduko bat da. Proiektuaren hastapenetatik osatu eta landutako hainbat ariketa, musika edo kantu biltzen dituena. Diskoko soinu pieza bakoitza ornitorrinkusen ibilbidean emandako pauso bat da. Oraindik nora doan jakin ezin litekeen bidean. Ornitorrinkusek zerbait izan badu da bai animaliak bera, bai proiektuak, bai denbora guztien sailka ezinaren inguruan mugitu garela, ez? Eremu urrunak ziruditenak elkartzeko eta zerbait trinkoa sortzeko asmoz, eta orduan azkenean sortu den hau baita ere sailka ezinaren mundu horretan dago, ilustrazio handi bat dauka, Jose Belmontek eginak, testu batzuk baditu, Ixiar Rozasek, Jakoba Arrekondok eta Joseba Sarronen indiarenak. Badu handik eta hemendik, baina ez da izan olako, collage utxal bat, gehiago izan da bide honetan esperimentatutako eta sortzen joandako materiala biltzea. Atzak balu bihotzik, Proposamen berria inondik inora. Arte garaikidearen eta entzulearen gozamenaren arteko harremana birplanteatzera daramana. Polita edo zatarra, agradablea ez agradablea binomioak ezbaian ipintzera datorrena. Abangoardiako musikan badago puntu entzulearekiko haustura izugarri hori, ez? Era berean, adibidez bertsolaritzak esan nahiarekin egiten du lan. Orduan entzulearekiko daukan ulermena ezinbestekoa da, ez? Orduan gai horri buruz asko hitzen dugu, zer gertatzen da ulermenarekin, musika garaikidean, bertsolaritzan, zer dan entzulea batarentzat eta bestearentzat eta horrekin zer. Eta ornitorrinkusen egon da nahi bat, nahi handi bat, ez dakit gero emaitzan islatuko den edo ez, baina gauza horiek zalantzan jartzeko. Helburua ez da hau edo bestea sortzea. Zer sortzen dan, zer aterako dan, hor arrisku bat hartu dugu, eta ez dugu helburu batera iristeko lan konkretu bat egin. Adibidez, agradatzeko helburuarekin edo ez da nahia, ez da hori izan. Beste bat izan da, beharra zeula lan egiteko, eta gero horrek zer ematen duen, gauza batzuk alboratu ditugu, beste batzuk erabili ditugu, baina bai izan dela zentzu hortan entzulearekin momentu baten beste harreman bat planteatzea, sonoroki polita, zer dan, zer ez dan, hori ere dudan jartzea. Bigarren aldia da, olako entzunaldi komentatu bat egiten duguna, eta egia esan oso pozik gelditu ginen lehenengoarekin, justu beste harreman bat plantatzen du lako ere bai, entzulearekin, momentu batean jendeak ere galdetu dezake, eta oso interesantea izan da, oro har ornitorrinkuseko emanaldietan jendeak nola jaso duen ikustea. Baina batzutan, badirudi askatzen hasten dira elkarrengandik, ideiak eta hotsak, eta orduan hitzak irteten dira da edozein jantziz. Arerio. Eta hitzek diote esan nahi ez dutena, eta esaten dute ez diotena.